zurekin ezkonduko den gizona oso indartsua izan behar. Ez aita, nik handik maite dut, eta nerekin ezkondu nahi dut. Ez da oso indartsua, baina bai, ozarki eta maiteko. Eta pentsatu ere, urrengo erregea indartsua izan behar da. Ez aita, urrengo erregea argi eta maiteko izan behar da. Ezetz, baietz, nahiko da. Froga bat egin dugu eta kiko. Alabarekin ezkondu izaten gizonak hiru ziren. Patxi, Fermin eta Ander. Patxi eta Fermin gizona zindartzak ziren. Ander, berriz, gizona zartia eta maitekorra. Erreginak hiru gizonak deitu ziren. Patxi, atera. Fermin, atera. Ander, atera. Entzun gizonak, proba bat prestatu dut. Proba hori pasatzen duena nire alabarekin ezkonduko da eta hurrengo erregea izango da. Ederki. Bai, froga bat egin dugu. Eta zen izango da froga hori? Kultura saio honetan dago, eta bihar arte gazteluan izango dugu horrela. Biak izango bat dago egun dago. Gau hartan, Patxiren ama eta izeko gazteluan izkutuan sartu ziren. Froga aurkitu nahi zuten. Oian, oso ilun dago. Linterna atratu dut. Gutuna zela aurkitu eta froga irakurriko dugu. Horrela Patxi, biharko froga gaur gogean prestatu ahal izan dugu. Bai, horrela Patxi, horrengo erregea izan dugu. Bilatzen ari dira. Ikusian duzue kultura sala? Hemen dago! Gazteluko mamuanak! Zertan ari zarete? Mama, amu bat! Ez dugu bizitzan trampa gehiagorik egingo! Banengo emak norbait trampa egiten saiatuko zera. Badaezpada berriro esplikatuko nahi. Orduan, Ferminen arrebak sartu ziren gazteluan. Gutuna zela aurkitu eta froga irakurriko dugu. Horrela Ferminek diartu froga. Galgoean prestatu ahal izan dugu. Bai, horrela Fermin izango da hurrengo erregea. Ea non dagoen gutuna sala. Badakizue non dagoen gutuna. Hemen dago! Gazteluko mamuanak! Zertan ari zarete? Mamu bat! Bizitzan trampa gehiagorik egingo. Laster eguzki aterako da. Oera jango naiz. hartu ondoren, herriko plazan ekartu ziren guztiak. Erregea, zaliaren gainean, egin zen.
Gizonak, prestatu duan proba ozer bezala. Ikusten duzue plazako argia? Argi hori, nire zatiaren ondoan, ikusten duena irabaziko. Aita, baina froga hori bezoren atzuna begiko du. Nahiko da, proba betetzen duena, zurek ez dugu da. Patxi, hasi. Nik ez dut alaba maite, baina errege izan nahi du. Nik indar asko daukat eta froga hau niretzako oso erreza da. Ea, ezin dut asko pisatzen du. Patxi, galdu duzu, Fermin, zure zazua. Nik ez dut alaba maite, baina errege izan nahi du. Nik indar asko daukat eta froga hau niretzako izango da. Ea. Ezin dut asko pisatzen du. Fermin, galdu duzu, Ander, zure txanda. Ere, jauna, esango dazu berriro zein den froga? Berriro, tira ba, argi hori, nire zaldiaren ondoan, ikusten duena irabaziko du. Anderrek alaba asko maite, eta alaba Ander ere bai. Pentsatzen egon eta gero, ideia bat buruak ezitzaio. Poltsikotik azenario bat atera, eta begira zer gertatu zen. Zaldia, tos. Oso ondo, zalditzu. Baina, zer demontre da? Errege jauna, zuk ez duzu esan argian mugitziko. Bata bestean ondoan ustea eskatu duzu. Agarrak jotzen ari zara, kartzela da belariko zaitu. Egia da gaita, zaldia egin ondoan dago. Arrazoia duzu, froga bete duzu eta nire alabarekin eskonduko zara. Eta unikatu zaitezte dira. Ander errege berdia izendatzen zaitu. Alabatxo erregina berdia izendatzen zaitu. Alabedi. Badakizue, argi ibili eta buru arabi. Eta alabazan, ez bazan, zardadila kalabazan, eta egiten dadila santurtziko gazan. Bere burua aurkeztuko dute. Nik ondo deitzen naiz eta Ferminen papera gindu. Kaixo, niko janen naiz eta Patxiren amaren papera. Nik eneko naiz eta Patxiren papera egin dut. Nik irati naiz eta Ferminen arrebaren papera egin dut. Nik Silvia naiz eta Erikaren papera egin dut. Nik irati naiz eta Patxiren izekoren papera egin dut. Nik Noemi naiz eta erregearen papera egin dut. Ni Natalia naiz eta Ferminen arrebaren papera egin dut. Nik Aitor naiz eta Anderren papera egin dut. Nik Aizea naiz eta kontalariaren papera egin dut. Nik Ani naiz eta alabaren papera egin dut. Venga.